Bueno, eskerrak berriari esan diogu, eta nik uste berriari kanpaina honetaz gainere bestelako eskertza bat ere badago kigula, ez? Uste euskeraz informatuak izatea euskaldunon eskubidea ere badala, eta bueno, beste zenbait alorretan bezala hemen ere berriak lan garrantzitsua egiten du, eta benetan uste dugu eskertzekoa dela. Guk kasu honetan berriarekin lehen ere izan du gera, orain ere bai, eta etorkizunean ere udaletikan espero dezagun berria lagun izatea eta proiektu honi babesa ematen jarraitzea. Hurbilago elkarteak berehala esan zion baietz kanpaina honi. Berriatik proposamen hau hurbilagora iritsi izanean berehala egin zuen bat ekimen honekin hurbilagok. Guztiek dutelako zer irabazia, bai merkatariek, bai berriak, eta baita gure hizkuntzak ere, euskarak. Hurbilago honez dauden Usurbilgo denda, saltoki eta establezimendutara ere zabaldu du berriak ekimen honetan parte hartzeko aukera, eta guztira Usurbilgo 31 saltoki eta establezimendu izango dira berria laguna establezimenduak, eta hori Hurbilagotik ere oso balbazio positiboa egiten da eta modu positiboan baloratzen da hori, ezta? Bai, Fagor Automotioni, udalari, Hurbilagori, eta nola ez, berria dagun egin diren eta kanpaina hau egitea posible egin duten taberna eta komertzioi. Eta lehen Juanjok esan duen bezala, helburua da denok irabaztea. Berriak irabaztea, merkatariek irabaztea eta Usurbilgo herritarrek irabaztea. Eta, helburu horrekin, abiatuko dugu kanpaina.